Eta ni badakit, hori mobil deitzen dana orain, adibidez, ni oso bihurria da, trabiesa. Nintzen, behar nuen mugitu, ezta? Eta gure klasean zegoen, neska bat, gurasoa gallegoak ziren, eta etortzen zen uniformearekin eta batari gabe. Eta ziurrezko esfuerzo handi batekin bialdu zuten eskola horretan. Eta zan oso argia. Ni gogoratzen dut berarekin oso argia zala. Baina zan pobrea, gu baino pobreagoa. Eta ni, que era muy graciosa, egiten dituen, le tomaba el pelo. Baina konturatu bari, la graciosa, ez da? Eta handik urte askoraia nagusita, egin zuten elkarte, bezkari bat de antiguas alumnas kolegioan. Eta ni sartu nintzen, gurasoa gaitik esan zidaten, bego jo ezetez, porque deitu digute, eta, bale, jo nintzen, eta ate baten esan nuen, jo, no mesediko naiz hemen mesedez. Eta jarri nintzen horren ondoan, Milagros zeukan izena, horren ondoan, eta bera, hola, Bego, eta ez dakizen. Y le digo, ¿me dejas que me siente al lado tuyo? Esan nion. Me dice, ¿pero cómo dices eso? Y le digo, ay, yo no sé ni cómo me hablas, esan nion. No sé cómo me hablas, zenbat. Y Lea, o sea, adarrajo, egin dizu, konturatu gabe, noski. Baina ni orain badakit hori, ez egola oso txartu egun dela, eta ziurrezko sufrituko zendula, ez da? Zekao, gu izen ginen kuadrilla bat, potentea, Da, si eras muy maja, muy alegre. Ni pasatu nintzen, mila handiz, eta benetan, aprobetxatu dut, parkamen eskatzeko. Eta hola, baina, konturatu gabe, eta honen monjok, ez dakit nora begiratzen zuten, ulertzen.